Azken batean, gaztetxea antolatzen da barnera begira. Asamblea, astean behin biltzen den asamblea batez. Berora, lantalde ezberdinak sortuak egonda. Komunikazioa, azpiegitura, agenda eta bestelakoak. Aurrera eramaten dutenak egindako egin behar diren ekimenak eta bestelakoak. Gaztetxea bi izaera bikoitza izango litzateke, osea izango zuen, gehien bat eskaintza soziokultural batekin, izan daitekeela zinema, hitzaldiak ematea eta bestelakoa, eta beste bat eragile politiko bezala funtzionatzea. Eta kontestu horretan asko sakondu behar dugu, azken batean. Osea, lan handia gelditzen zaigu hori aurrera eramateko. Kanpora begira egin dira, ba, adibidez, elikagai bankua, hori ez dela inoiz ba, itxi edo, osea, beti egon dela martxan. Gero ere bai palestra, hori bai utzi behar genuela egiteari, baina orain ba, dela konpontzen, bueno, konpontzen edo garbitzen edo egiten dugunean, ba, bueltatuko gara. Gero ere bai euskara klaseak, bertso eskola, liburutegiak eta halakoak. Guztia autogestioarekin dago, osea, zinema gu jartzen ditugu, gu erabakitzen dugu zein, euskara klaseak gu jartzen ditugu irakasleak, bueno, irakasleak edo, bai, norabetekoa. Bai, bertso eskola ere bai, hemengo kolektiboek egiten dute. Osea, guztia guk egina. Argi ikusi dugunez, 11 hilabete hauen ostean, prozesu oso argia ikusi dugu, zeinan auzoak proiektuarekiko eta proiektuak azaleratzen dituen problematika zein arazoekiko. Harrera oso ona izan duela, argi ikus daiteke birrokupazioa gertatu zen egunean, milaka pertsona bildu zirela Nabarreria plazan. Eta baita ere, eragile eta auzoki ezberdinek ateratako prentsaurrekoan zein gaztetxe baten beharra azaleratzen zuten baita. Eta kontekstu horretan, bai ikusi dugu gaztetxea hasi dela jada, pixkanaka auzoaren transformazioan eragina izatea. Eta auzoaren toki eta kolektibo moduko erreferente bat izatea. Azken aldiotan, komentatu denez edo atera denez Nafarroko gobernuatik eraikin hau Memoria Historikoko Institutora bideratu nahi dutela, komentatu nahi genuen, hemen dikan ja Memoria Historikoa jorratu dugula. Ez bakarrik Gernika atean egonda eta izena emandarekin, baizik eta bestelako ekimenak eta bestelako lanketa egin ditugulako kolektiboan hitzekin Memoria Historikoaren inguruan. Esate baterako, 15 izan zen Marabias Lambertori eta bere familiari eskeni genion omenaldia. Eta kontekstu horretan, irekin nahi dugun hildo berria bada, hori, desjabetuen memoria. Borrokalari ezberdinen memoria jorratzeko eta azaleratzeko, hori, azken batean historia garaileek eraikitzen baitute, eta beti gelditzen delako horren azpian garaituen historia. Eta azken batean garaituen historia beharrezkoa da jakitea, oso garrantzizkoa delako aurrera pausuak ematerako orduan.